sortzitan geldiu gara, pikete egiteko, gero atzorde dituta, eretika buelta egin dugu, pikete informatibo bat, eta industrialera jau gara, herriko negozio egin egitxita zeuden, baina egon kasun bat, kutsa ez dugu itxi, pixkat egon baina ez du lortu itxita zegoen, baina jendea gero antzen da ez dugu irikiatia, farmazia ez du itxi, eta ambulatorioa ez du itxi, eta gaina erantzun txar bat eman dizkigu. Horrean, egunean zehar erribitako gauk, hor zeko. Bestela, aditeke enpresare irikita zegoen, eta horrela juten egun. Gaur goizeko helburua zen, goizetik kaliak hartzia, herria itxita ikustia, eta gu oso pozik gaude, azkenean herriko gazte, emakume, kolektibo desberdinak batu gara, talde politia izan da, eta nik uste irikita zeuden zeak dendak eta bar negozioak itxi diala, herriko denda danak eta taberna danak itxita zeuden, orduan gu oso guztua gaude alde hortatik. Balorazioak greba eguna nahi berda, baina baita ere greba batzordean nahi irutzezat azkenean egun batian laburtze balimare, 2 hilabete pasain ditugu hau antolatzen, eta alde hortatik guztua, gazten zandarako jentia parte hartu du, jubilauak, bargaztak emakume taldekoak, elakoak, labekoak, norbanakoak, eta uste nahiko anitza izan dela, eta eguna behar oso guztua, goizeko 8 piketiak hasi gea, eta horrek gazte pila bat azaldu dira, emakumeak, danetiko ukideu, eta lan gehiagide ez dugu egile esan, gehiena itxita zeolako. Eta handikan 10etako egin ondoren Donostira jungea, han zestu arrasko bildu gea, eta arratzaldian dokumentala ikusi dugu, merienda dugu, eta segideu manifakin da ekitaldi jakin. Eta hoxe, greba eguna oso ondo, baina hemendikan aurreare lan aiongo aiteko, eta bidean elkartu berko dugu lanian jarraitzeko. Gaurko gau da eta biharko astea. Nik uste, dala egun zoragarri bat, egun hau da itxaropena, askatasun baten hasiera eta zerbait berria. Greba orokorrak egon dira, baina hau berria da. Hau etorkizunerako eta nik uste euskal gizartia duen karakteristako bat hau dala, kapaz gala goiteko. Eta hemendik aurrera noski, baina arte izan da greba batzorde bat ondarri bakoitzean, hau seguru bihurtuko dela zerbait permanentean, taldea onditxun berdia, segin berdi informazio zuzenak eta ukitzen. Badirudi sindikatua plantea dutela 2 hilabete barru lehendakariak ez badu deitzen berriz zerbait egongo dela, eta hau beti gora egin behar dugu. Eta nik uste benetan, tentsiodunak alde batetik emakumeak, sindikatuak, ikasleak, gazte movimentuak asko dako abiteko, eta benetan agenda sozial bat, euskal agenda sozial bat, gobernuak euste joan, politikoak euste joan, eta hori betetze duen, pentsioak, lan eskubideak, dana. Benetan uste aro berri bat azte gala.